Arraroa da, ausentzia batek zenbat pixatzen duen sentitzea. Ez daukana, ondo daki edukitzea zein den ona, dio esamoldeak. Eta motxiladun hau, nerabe eta gazteok ondo baino beto dakigu gure gurasoekin egunerokotasuneko detaile txikiak konpartitzea zeinen garrantzitsua den. Hutsune bat daukagu gure bihotz eta etxeko sutondoetan. Mesanotxean, haien argazki bat jarrita ere bete ezin daitekena. Hutsune bat Gabon Zaharreko afariko mahai inguruan. Naiz eta brindisa haien omenez egiten dugun urtero. Aitaren hutsunea azkeneko klasiko txirrina jo eta ikastolako batean gure zain ez dagoenean. Eta amarena, urte egunean bere oparia besarkada batekin batera jaso ezin dugunean. Motxila astunagoa bihurtzen zaigu aita eta ama gabe pasatzen ditugun une bakoitzeko. Ausentzia horrek beltz bihurtzen ditu ostira larratsaldeak, eta nemateko usaia ematen die larunba goizei. Milaka kilometro gainditzen ditugu astebururo, gure bizitza arriskuan jarriz. Hutsune hori, orduz gutxi bare ere, nolabait bete nahian. Gurasoekin egon nahi dugu, eta 90 minutu hilero ez da nahikoa. Haiekin hastea bai da gure eskubidea. Astelenean, indarrik ez zaigu geratzen errutinara itzultzeko. Nahikoa matematika ikasi dugu gasolindegiko numeroen bitartez, eta nahikoa geografia Espainiako eta Frantziako txoko aztuenetan barrena. Konponbideari baldintzak asmatzen ibili baino, has gaitezen bidean elkarrekin aurrera egiten. Gu prest gaude! Eskerrik asko! Eskerrik asko denboraren aurka, eguraldiaren aurka, hemen zaudeten Euskal Herritar guztiei. Eskerrik asko bakea, justizia eta konponbidea nahi ditugun herritar guztiei. Urtez urte Bilboko kaleak bete egiten ditugu. Mendekuan eta gorrotoan oinarritutako espetxe politika hau salatzeko betetzen ditugu Bilboko kaleak. Eskerrik asko zuen konpromiso eta esku zabaltasun erakustaldiarengatik. Eta ideologia partidisten gainetik, eskubideak eta duintasuna jartzeagatik. Horrela soilik eraikitzen delako herri bat, eta horrela jarraitu nahi dugu lanean sare herritarretik ere. Egindako lan guztia ez da hutsaren urrena izan. Giza eskubideen defentsan eta hamarkadak irauten dituzten bortizkeria guztiekin amaitzeko egiten ari garen lan guztia, bakearen norabidean pausuak emateko lagungarria da. Elkarbizitzaren eta demokraziaren norabidean pausuak emateko. Jadanik, sufrikario handia eragin duen gatazka batekin amaitu nahi dugulako. Euskal jendarteak bizi izandakoa oinarritzat harturik, aurrera begira jarri nahi du. 1956an hasitako bortizkeriarekin amaitzea beharrezkoa da. Eta horretarako, justiziaren berrikuspena eta hau eskuzabaltasunez eta borondatez erabiltzea beharrezkoa da. Etak Baionan, Euskal jendartea lekuko izanik, duela 9 hilabete eginiko armagabetzearen ondoren, bakearen artisauek egindako lan guztia omendu nahi dugu. Horrekin batera, gizarte zibilaren babesarekin eta bere izenean egindako bide hori ere goretsi nahi dugu. Ez zuten soilik bide instituzionala jorratu, Luzon erakutsi zuten moduan. Eta beren burua arriskuan jarriz, hautatutako bidearen irmotasuna erakutsi ziguten. Eta horrela egin zuten posible, behin betiko armagabetzea. Ez hori bakarrik, Frantziar estatuan eremu politiko zein judizialean mugimenduak abiarazi zituzten. Horrek guztiak arrakala berria ireki du Frantziako espetxe politika bortitzarekin amaitzen hasteko. Iparraldeko indar politiko gehienen adostasunaren ondotik, abenduaren 9an, milaka personek Parisen erakutsi zuten herri bat zegoela bide hori urratzeko prest. Frantziako gertakari hauek guztiek bertako espetxe politikan aldaketa ekar lezakete, eta agerian utzi Espainiar estatua eta bere demokrazia maila, baina hori ere guztion lanari esker lortu behar dugu. Hemen ere aurrerapenak eman ditugu. PPek eta UPNek izan ezik, Nafarroako eta Gasteizko parlamentuek
larriki gaixo dauden presoen askatasunaren aldeko jarrera erakutsi zuten. Eta horri sindikatu guztien ahotsa gehitu zitzaion. Aurrera goazen seinale da hori, eta aurrerapen horiek azaldu behar ditugu. Txaletik berriz ere konponbiderako gizarte zibilak duen garrantzia azpimarratu nahi dugu. Estatuak eta gobernuak ez dira bakarrik mugitzen, denon bultzada beharrezkoa da hauek mugiarazteko. Denon konpromisoa da beharrezkoa, norbanakoena zein kolektiboena. Horretarako jendarte aktiboa behar dugu, adin guztietako pertsonak elkarlanean jarriz eta eskubideen defentsan lan eginez. Gaur hemen, beste behin, oinarrizko eskubideez ari gara. Larriki gaixo dauden presoek eta preso adinduek kalean behar dute. Urrunketarekin amaitu behar dugu. Presoak beraien etxetik gertuen dauden kartzeletara eraman behar dira. Baita gradu aldaketak eman ere bergizarteratzea martxan jartzeko. Ez dugu bizi osorako kartzela zigorrik behar. Hori da gure helburua. Presoak etxera, euskal presoak Euskal Herrira. I avui, i des de Bilbo, trasladem també el nostre afecte i solidaritat a tots els presos polítics catalans. I ho fem en la persona d'alguns dels seus familiars avui aquí presents. També estem amb vosaltres i us volem lliures. Espainiar gobernuak bere legediaz arro hitz egiten du, baina sistematikoki urratzen du legedi hori. Horrek bere jarrera errepresibo eta gezurtia agerian uzten du. Frankismotik datozen jarrera ezkor eta itxi horiek ez ditugu onartzen, ez ditugu behar. Aurrera egin nahi duen gizartea garelako, eta ez iraganean bizi nahi duena. Gaur hemen gauden milaka personok edota hemen egon nahi eta ezin duten guztiak ere, oinarrizko printzipio batzuek mugiarazten gaituzte. Eta horrek, jendarte heldua egiten du. Humanitatez bizi den gizarte bat. Gure aldetik, gizarte hobea eraikitzeko, bakebideak eta irmotasun kolektiboa aurkituko dute. Eskubideetan, elkarbizitzan eta bakean oinarritzen den gizarte bat. Horretarako eskubideak bermatu behar ditugu. Eta horregatik presoen eskubideak defendatzen jarraituko dugu. Bizi ditugun garai berri hauek, hamarkadak irauten ari den bortizkeria eta sufrikarioen ondotik, oraina eta etorkizuna begiratzeko modu berria dakarte. Justizia transizional eta memoria osoa. Guk, Euskal Herriko persona ezberdinok, Euskal presoen eskubideen defentsan lan egiten dugunok, ez dugu beste aldera begiratzen. Eta legea arma politiko moduan erabiltzea usteko eskatzen dugu. Eta bakea, justizia eta demokrazia posible egingo ditugu. Ez dugu atzera biderik. 0 kilometrotara nahi ditugu. Animo eta segilanean, lortuko dugu!